Bigarren txandan, Tenerife B-Class, por favor. Tenerife B-Class. A ver, desde Tenerife, el equipo insular, Tenerife, hoy con tres corredores. Fuerte el aplauso para los tinerfeños, con ganas de pelear hoy. Ea ba, Tenerifetik gatoz berriro Euskal Herrira eta hirugarren taldea dugu Bake Team, txalo bero bat Bake Team. Desde Berango, el equipo vizcaíno Baqué nos acompaña hoy con estos cinco corredores. En la etapa pasada también tuvieron protagonismo intentando numerosos intentos de fuga. Talde historiko bat, ea talde mailan zelan egiten duten gaurkoan, txalo bero bat kafeteroentzako. Laugarrenak Inpotusa. El equipo Inpotusa, por favor, al escenario. A ver, el equipo Maño desde Zaragoza a Tarazona, Inpotusa. Bueno, tenemos un trío indómito de zaragozanos con ganas de dar pelea hoy, así que un fuerte aplauso para ellos. Venga. Bosgarrenak, en quinto lugar, Logos Ferronor Team. El equipo cántabro de Puente de San Miguel. Hemen dekogu boskotea, Logos Ferronor Team. Muy bien, un fuerte aplauso para estos chavales. Ea ba, seigarrenak en sexta posición, Ciudad de Salamanca, H&D Pinturas. H&D Pinturas, Ciudad de Salamanca, por favor. Cinco integrantes de este equipo salmantino que nos van a acompañar también este fin de semana. Txalo bero bat eurentzako. Ea ba, beste behin ere Bizkaia aldera jotzen dugu, zazpigarrenak etorriko zaizkigulako Loiu Gela Pedagogikoa. Mesedez, Loiu Gela Pedagogikoa eskenatokira. Nuestros vecinos vizcaínos nos acompañan hoy con tres corredores dispuestos a darlo todo. Ea, txaloak, txaloak eurentzako viva zuek, animo. Beste talde historiko bat. Zortzigarren postuan, Loiutik, Loiunen ostean dator Norinber Inpalag. Norinber Inpalag, zortzigarrenak. Por favor, Norinber. Norinber, que vienen desde Arroyo de la Encomienda, equipo vallisoletano. Un aplauso para este quinteto vallisoletano. Mucho, mucho ánimo, chicos, en esta quinta etapa. Bederatzigarrenak, gaurkoan Artziniegako aurkezpenean, Quesos La Peral. Equipo asturiano desde Grado nos acompañan hoy esta tarde. Este quinteto dispuesto a dar un vuelco hoy en la clasificación general. Ay, ay, puxa Asturias. Ánimo, chavales. Muchas gracias, Quesos La Peral. Mucha suerte en esta quinta etapa de Artziniega. Beste behin ere, Bizkaia aldera joango gara eta gaurkoan Loiumat Punta Galea taldea taularatuko zaigu. Loiumat Punta Galea. Punta Galea. Parece que ser que nuestros vecinos de Punta Galea están viniendo en bici. Ya están acercándose, dicen que por la curva La Tejera, con la frontera con Vizcaya. Punta Galea, que es un club histórico de ciclismo vizcaíno. Hoy hablando con varios representantes o participantes del club, está el club de la cincuentena. Hay aquí varios clubs, no solo alaveses, sino vizcaínos, que están rodando ya el medio siglo de existencia. Entre ellos, estábamos hablando, 45 años que va a hacer, o 46, la Sociedad Ciclista Ayala. Estaban Iturribero, creo que hacen 52, 50 está a punto de hacer Aranaco. O sea que desde aquí han salido muchos ciclistas. Gran tradición ciclista en Álava y, como no, en Vizcaya. Entre ellos con el equipo Loiu Punta Galea. Lo dicho, parece que se acerca ya Punta Galea. Lo que decía, estaban calentando. Estos sí que saben, calientan hasta última hora. Venga, un aplauso para Punta Galea, que sube al escenario de la presentación. Oso ondo. Ja, ba, hau da Loiuko hirukotea, Punta Galea, txalo bero bat eurentzako, animo mutilak. Honen ostean Zornotza aldera joango gara eta etorriko zaigu FB Informatika taldea. F2 Informática. Aquí le han dejado a un corredor únicamente. A ver, al... Podéis ir subiendo si estáis ya aquí. 2025eko Aiarako bira, bosgarren etapa Artxiniagan eta taldeen aurkezpenean, bea txalo bero bat bakarti datorkigolako FB Informatikako parte hartzailea. Eskenatokira, mesedez. Muy bien, ya están en la presentación el F2 Informática, el equipo vizcaíno de Amorebieta. Muy bien, chavales, mucha suerte. Estos chicos de Chano Zornotza, un aplauso para ellos. También, a continuación, el equipo vizcaíno Gastronomía Vasca, Liftra 2000. Ea ba, Gastronomía Vasca, Liftra Rosmil, eskenatokira, mesedez. Hementxe ditugu eskenatokian. Txaloak eurentzako animo eta zorte on, bosgarren etapa honetan, laugarrena datorkigu, last but not least, el cuarto integrante de este equipo. Sí, señor, el líder siempre se hace esperar un poquitín. Muy bien, muchas gracias. A continuación, Emiko y Herbie Benvibre. Fuerte aplauso para este equipo. Equipo de Leonés. Acompaña también este año. Aquí cinco chavalotes con muy buena planta. Hemen dekogu boskote gaztea, Emiko y Herbie Benvibre. Mucha suerte, chavales. Bai, zorte on, zorte on. Ea txaloak ikusten dira, zaleak dituztela. Venga, fuerte el aplauso para ellos. Desde Vergara, Guipúzcoa, nos acompaña el equipo Bolintxo Okindegia. Ea ba, Gipuzkoatik, Bolintxo Okindegia lana, mesedez. Gogotsu, gogotsu datozkigu Gipuzkoatik, animatzeko bosgarren etapa hau. Una sonrisa. Aupa gazteak. Eskerrik asko. También desde nuestros vecinos vizcaínos nos acompaña el Café Dromedario Flotamed. Ea, zelako boskote puska ekarri duen Café Dromedario Flotamed, txaloak eurentzako zorte onak, gaurko bosgarren etapa honetan. Txaloak, txaloak zuentzako, bai. A las 15:15 con el número 16, el equipo local Luyando Gancedo. Bai, bai, orain esan bezala etxeko mutikoteak datozkigu eskenatokira, espero dezagun txaloak eta oihuak entzutea hemen Luyando Gancedo taldea. El equipo que les hemos visto estos días luchando por intentar meterse ahí en la pelea por todos los puntos, están en la clasificación de los sprint, metiéndose en el primer día en el inicio del sprint del audio. Ánimo, chavales. Bai, oso talde gaztea lehenengo urtekoak batzuk eta hemen asko erakusteko eta harro defendatzeko Aiara eta Aiararren, lan egite ona, txaloak zuentzako, zorte ona. Talde handia, Aiarakoan. Muy bien. Desde Valdepeñas, Ciudad Real, nos acompaña el equipo Víctor Astasio Maviki PC Box. Badatoz, badatoz Tranpaldora, Victor Astasio, Makibi PC Box taldea. Zorte on, mutilak, mucha suerte, mucho ánimo en esta quinta etapa de la 35ª Vuelta a Aiala. Desde Alcalá de Henares nos acompaña el equipo Triporter Osiona Escuela de Ciclismo Rodríguez Mado. Beste boskote bat, Triporter Oxiona, Escuela de Ciclismo Rodríguez Magro. Mucha suerte, chicos, ánimo. We just weren't meant to be. I'm glad you set me free, and now I'm leaving you behind. Because I'll be okay. Because I will be great. I'll move on. Desde Torrelavega, Cantabria, Icar Auto. Still my broken heart is beating. So tonight I will believe it. And I got this crazy feeling that someday I'll be okay. I'll be okay. Hemen dekogu Kantabriatik etorritako boskotea, Icar Auto. Un fuerte aplauso para este quinteto cántabro. Y desde Cantabria vamos a dar paso a el equipo que está haciendo internacional este año, a la Vuelta a Ayala, Turkish National Team, please. Turkish National Team, hop to the scenery. La selección nacional de Turquía, que nos ha acompañado durante estos dos fines de semana. Tienen un corredor que está luchando por los sprints especiales. Good luck. Have a nice race today. Thank you. A continuación, el equipo cántabro del Multihogar, Multihogar Cantabria. La Bajeda nos acompañan Multihogar Cantabria. 35. Aiarako bira honetan, 200 parte hartzaile eta 34 talde ditugula. 21garrena Multihogar Cantabria. Equipo Multihogar. Equipo Multihogar. Como no están, vamos a avanzar. Ikaskola, desde Valencia, equipo Ikaskola. Venga, un aplauso para el equipo valenciano de Ikaskola. Equipo valenciano con ganas de dar espectáculo hoy. Hemen dekogu Valentziako boskotea. Amunt Valencia. A continuación, el equipo Invitec Iturri Ibero. Como comentaba antes, ya una sociedad con 52 años de historia. Bai, hauxe da ekipo klasiko bat, Arabako txirrindularitza panoraman, eta ohikoa den bezala, eskola kirolan zein kadete eta bestelako mailetan Iturri Bero dabil topera, beraz zorionak, ekipo indartsu eta gogotsua aurkezten digu gaurkoan Artziniegako 5. etapa honetan. Give me a cue to start the show. Give me 1, 2, 3, let's go. Let me just reminisce for a change. Give you the genesis of my range. And when the whole world starts to fall, I'll be the one rising up, standing tall. They got me like, oh, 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 oh. They got me like, oh, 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 oh. They got me like, oh, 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 oh. They got me like, oh. Desde San Vicente de la Barquera nos acompaña el equipo Corbatas Pindal. Muy bien, chavales, ánimo, que esto está chupado. Hemen boskotea Corbatas Pindal, zorte ona. También desde Cantabria, desde el municipio de Muriedas, el equipo Camargo. Equipo Camargo. Ea, txalo bero bat Camargo taldearentzat. Fuerte aplauso. Portador del Del maillot cadete de primer año. Bai, gaurkoan defendatuko dute gaztetxoen maillota. Beraz, zorte on, animo. También desde Madrid nos acompaña hoy la Unión Ciclista Fuenlabrada. Laster ditugu tranpaldoan Fuenlabradatik, Unión Ciclista Fuenlabrada. Ese aplauso para estos chicos. Un aplauso. Sí, señor. Ay, sentido de escuadra. Mucha suerte. Fuenlabradatik Asturiasera joango gara eta segituan tranpaldoan izango dugu Samuel Sánchez MMR Cycling Academy taldea. El MMR Samuel Sánchez MR Cycling Academy en la pasada carrera de Amurrio, grandes animadores, intentaron varias veces escaparse. Con el maillot, le vemos aquí un componente con el maillot de la montaña. Hoy se juegan 15 puntos, el primero y tercer clasificados apenas les separan un puñado de puntos, con lo cual tendrán que pelear para seguir con el maillot. Seguro que viene con ganas de defender ese prestigioso maillot rojo. Va a haber ambiente hoy, seguramente van a animar esta, en principio, fría tarde en Artziniega, pero que va a terminar con un gran espectáculo. También desde la provincia de Madrid, desde Coslada, la Unión Ciclista Coslada Motor Ham. Ea ba, Kosladatik, Unión Ciclista Coslada Motor Jam. Txalo bero bat, boskote honentzako, zorte on. Mucha suerte, chicos, en esta quinta etapa de Artziniega. Muchas gracias. Desde Zaragoza nos acompaña el equipo Ecotisa Clínica Dental Jiménez Olite. También otro de los equipos fuertes de esta edición, gran animador. Y han sido ya ganadores de una etapa. La etapa preciosa que acabó en Madaria. Ecotisa Clínica Dental Jiménez Olite, fuerte aplauso, seguro van a ser grandes animadores también de esta quinta etapa en Artziniega. Txaloak, txaloak eurentzako mutilak. Zorte on. A continuación, el equipo que actualmente comanda la clasificación general por equipos, Caja Rural Salamanca, EKT. Ya viene el EKT, Caja Rural Salamanca. Algún que otro aficionado con ganas de aplaudir a estos chicos. Mucho ánimo. Vamos, vamos. Ay, ay. Estos han traído afición entregada. Muy bien. No os podéis descuidar, que tenéis a los de Grau a 6 segunditos. Cada puesto cuenta. Mucha suerte, chicos. Ya quedan menos equipos por presentar. Desde Salamanca, Magisa Guijuelo. Venga, un fuerte aplauso, Magisa Guijuelo, taldearentzat, mesedez. Magisa Guijuelo. Hemen datoz, berotzen egon dira Magisakoak. Ea, ba, Magisa Guijuelo taldekoak etorriko dira, igoko dira tranpaldora, eta ongi etorria emango diegu bosgarren etapa honetara, Artziniagan izango duena hasiera eta bukaera, 35. Aiarako bira honetan. Parece que no quieren tener foto. Vamos a esperar, faltaba algún corredor, vamos a esperar unos segunditos. En otras localidades, en otras etapas, montan una carpa para esta presentación. Aquí son más chulos y han montado un pórtico y una parroquia. Se van a perder aquí esta foto, que es única. Egia esan, Aiarako bira beti da puntu bat, Aiara ezagutzeko. Aiararen sekretuak, Bailararen, iskin magikoak, bai bideak, eraikinak, eta noski jendea be bai, ongi etorriak guztiak Aiarako birara, eta ongi etorriak be bai txalo bero batekin Magisa Guijuelo taldearentzat. Venga, un fuerte aplauso, un fuerte aplauso para estos chicos que han estado calentando hasta el final. Seguramente quieran dar espectáculo en esta quinta etapa de la 35ª edición de la Aiarako Bira, con salida y meta en Artziniega. Este equipo también es anfitrión de una de las mejores vueltas también, para esta categoría de cadetes. También, desde la sociedad se les ha visitado en alguna ocasión. Muchas gracias, chavales, y ánimo. Mucha suerte. Eta Guijuelotik beste behin ere Euskal Herrira gatoz, eta honen ostean tranpaldora eskenatokira igoko zaizkigu Ford Garaje Moderno taldea, txalo bero bat eurentzako. La Sociedad Ciclista Aranaco desde Vitoria presenta su equipo Ford. Ganadores de la última etapa de Amurrio, sorprendió al sprint desde lejos. Un bonito sprint donde para cuando quisieron reaccionar el resto de equipos ya fue demasiado tarde. De todas maneras, fue un gran sprint. Talde handi bat, arabarrak oso talde garrantzitsua da Arabako txirrindularitzan, eta sustatzen dute txiki txikietatik etorkizuneko taldea da, eta plazerra da ikustea zelako harrobia dagoen Gasteizen. Gainera badute lana be bai defendatzeko maillota, maillot morea, beraz zorte handia gaurko bosgarren etapa honetarako Aranako Ford Garaje Moderno taldea. Txalo bero bat zuentzako. Un fuerte aplauso. De aquí me apuntan con bastante razón que en sí ya son un pelotón. Desde Alcoy, Alicante, nos acompaña el equipo Grau Pascual Sasun. Esan bezala, Gasteiztik Alacantera goaz, eta hemen dekogu ongi etorria emoteko Grau Pascual Xaxun taldea. Una vez más, la responsabilidad de defender un maillot. Defiende el maillot de los sprint especiales, líder destacado, le saca 7 puntos al segundo clasificado. Hoy se juegan 6, solamente con acabar mantendría el liderato, pero si se descuida queda otra etapa más, con lo cual no tiene que sumar. Y por último, demos la bienvenida en esta tarde fría al Gran Canaria Bike Team. Ah, Ah, perdón, Multihogar, perdón. Han llegado. Han estado calentando hasta el final. Han estado, ay, ay, eso es una táctica. Multihogar. Fuerte, fuerte el aplauso para el Multihogar. Cantabria desde Navajeda. Seguramente quieran terminar primeros, así que penúltimos a la presentación. Mucha suerte. Orain bai, esan bezala Kanariar irletara goaz eta tranpaldora ongi etorria emango diegu Gran Canaria Bike Team, txalo bero bat, please. Equipo Gran Canario, de momento gran dominador de esta vuelta, con 2 etapas, liderazgo y dos integrantes en el top 5. A priori es el equipo a batir, pero lo tendrán que demostrar este fin de semana. Bueno, Mucho ánimo. Urtez urte egiten dute izugarrizko parte hartzea eta badute be bai, erronka hori, igazko lana berdintzea, primeran daude egiten, zorionak eta zorte on. Hay que decir que dos de los chavales que están hoy aquí, el líder y otro de los 5 clasificados, el año pasado, siendo ya cadetes de primer año, demostraron un gran nivel. Suerte a todos. Bueno, esta etapa es muy parecida a la del año pasado. El año pasado acabó en la Encina. Esta es igual que la del 2023. El año pasado se acabó en la Encina, homenaje al aniversario un aniversario de la Encina. Este año se ha vuelto al trazado de hace 2 años. Get you off my mind. You're in there almost all the time. Now I'm losing the game. Whoa, I'm falling for you like a car. Acompañan esta tarde el presidente de la Federación Vasca de Ciclismo, el El presidente de la Fundación Euskadi vendrá ya de ojeador a ver próximos fichajes. Bai, bosgarren etapa hau Artziniagatik eta Artziniagako helmugarekin, aukera ederra Artziniagako hiria, ertaroko, hiri berezi hau ezagutzeko, gure txirrindulariek kudeatu beharko dituzte euren kale estuak, harriz beterikoak, eta noski ere, Garabillako igoera bost aldiz igaroko dutena, 1400 metrokoa, bataz bestea 4,7, ehuneko 4,7koa, eurentzako berez erraza oso igarotzekoa, baina, bueno, bost pasadarekin eta garatzen duten abiadurarekin etapa oso bizia izango dugu gaurkoan, udaberriko giroarekin, eguzki printza pixka bat, gozatzen arratsalde bestela haizetsu hau. Eta azkenengo beroketa lanetan 200 txirrindulari hauek laster laurak bueltan hasiera emango duen bosgarren etapa hau prestatzen. Cada carrera tiene su particularidad. La seña de identidad de esta carrera de Artziniega es su paso por la zona adoquinada. Hoy tendrán los cinco pasos de Garavilla de tercera categoría, donde se pondrán en juego los 15 puntos y dos pasos puntuables para los sprints especiales. Por desnivel acumulado es la etapa con mayor desnivel acumulado, rozando los 1000 metros de desnivel. Solo se acerca la etapa de mañana. Esta quizás sea una etapa más rápida que la de mañana. Generalmente no suele haber grandes diferencias. Suele subir a un fuerte ritmo Garavilla, pero luego el resto de vuelta, da para agruparse. Eso sí, las sucesivas subidas a ese ritmo suelen hacer mella. Bueno, esto con las 5 subidas a Garavilla parece una clásica en Bélgica, ¿eh? A nivel cadete es un circuito muy bonito. Es un circuito muy bonito de ver, porque permite seguir a los corredores y verles en muchas ocasiones. Ahora es verdad que este año, con la tecnología, vais a poder verlo desde cualquier punto, mañana, pasado, pero antes que no se transmitía en directo, pues, todos estábamos pendientes de del Radio Vuelta para ver cómo iban. Pues ahora mismo se va a poder ver, pero esta carrera, como os decía, permite a los padres, a los aficionados, verles 5 vueltas, verles 4 vueltas y verles en meta. Es una carrera muy bonita de ver, como decía. Bai, hain zuzen ere, aprobetxatzen dugu agurtzeko internetez, dagoeneko jarraitzen ari diren zuzeneko emisio hau, 35. edizioa, Aiarako birarena, bosgarren, etapa honetan, Artziniagatik irteera duena eta Artziniagan, bukaera duena. Esan bezala, 35. edizio honetan, 200, txirrindulari osatutako tropel anitza dugu, Iberiar penintsulatik etorritako gehienak eta aurten premiziaz edo, Turkiako selekzioaz be bai osaturik dagoena. Esan bezala, arratsiko lauretan, a las 4 de la tarde, tomará la salida el pelotón, compuesto por unos 200 corredores en esta quinta etapa, como comentábamos, con 1000 metros, 1092 metros acumulados de desnivel y 5 pasadas por el alto de Garavilla en un perfil, de corte clásico y con muchas posibilidades para ver a estas jóvenes promesas del ciclismo cadete. Breaking us apart. Empieza a haber ya ambiente en la línea de salida, corredores, aficionados, directores, ultimando todos los detalles para dar comienzo a este último fin de semana. Fin de semana donde está la clasificación muy apretada, donde todos los puestos son susceptibles de cambiarse, donde cualquier pequeño detalle puede dar un vuelco a la clasificación. Los corredores lo saben, los directores lo saben y nosotros lo sabemos y nos van a dar un espectáculo muy interesante. Bai, urduritasun aurpegiak ikusi ditugu gazteen artean, asteburuz asteburu badoaz euren lana egiten eta badakite bakotxak, ze aukerak dituen eta ze defendatu behar duten, talde moduen. Eta egia esan oso lasterketa bizia espero dugu lehenengo kilometroetatik. Hain zuzen ere, hirugarren, asteburu honetan erabakiko baita aurtengo 15. edizio honetako, sari nagusienak. Beraz, zorte on eta animo guretzako zaleentzako ikusgarria suertatuko den 5. etapa hau, gozatzera goaz. Orain, laster batean egingo da, pixka bat irteera zeremoniala eta berez, elkarrekin aterako dira arratsaldeko 4:00. Apenas quedan 14 minutos para comenzar esta quinta etapa. 5 minutos antes, se va a hacer el corte de cinta, con lo cual no os despistéis muchos corredores, iros acercando porque ya se está preparando la línea de salida. El inicio de etapa hasta salir de nuevo a la rotonda va a ser salida neutralizada, con lo cual, podremos disfrutarles el paso por esta localidad. Imágenes bonitas en la salida neutralizada por las calles medievales de Artziniega, el empedrado y cada una de esas pequeñas y estrechas calles de corte medieval que definen a este bonito pueblo de Ayala. Just open your eyes and take my advice. Stop rolling the dice and just compromise. Aprovechamos, como ya lo hicimos en la presentación, agradecer a todas las sociedades de la comarca por la organización de esta vuelta. Hoy en todos los cruces hay representantes de la Sociedad Ciclista Ayala, Club Ciclista Amurrio, Sociedad Ciclista Llodiana. Bai, bolondresak funtsezkoak dira antolatzeko honen mailako bira handi bat. Gogoratu lehenengo gauza gaztetxoen segurtasuna dela eta orduen despliege handi bat behar dela, bolondresen artean, bidegurutzeak antolatzeko, bai motoenlazeak eta bestelako, eusgarri lanak egiten dituzten, bolondresentzako besarkada handi bat eta eskerrak emotea beste behin ere gauzatzeagatik Aiarako 35. edizio hau. Hay que agradecer también a todos estos equipos que vienen de tan lejos el esfuerzo que hacen por acompañarnos. Antes hablaba con una pareja que venían desde Asturias y les comentaba que era casi una excursión, unas vacaciones. Pero agradecían la organización, comentaban que, la comarca que les estaba gustando y como también decíamos en la presentación, no deja de ser un polo de atracción turística. Es un escaparate que mostramos al resto de la península. Son varios los que repiten y repiten estancia en casas rurales y en hostales del valle y crean relaciones y descubren una zona que para nosotros es de disfrute diario y para mucha gente no deja de ser sorprendente qué carreteras y qué parajes tan elegantes tenemos en Aiara. Esto lo comentamos muchas veces, que paseamos habitualmente por Sierra Salvada y como estamos tan acostumbrados no acabamos de apreciarlo en su justa medida, que si nos plantamos De repente allí no lo conocemos, diríamos, pero ¿qué es este sitio tan espectacular, no? Horrelaxe da, hori da beste aukera bat ematen diguna Aiarako birak. Ba, aukera bat zale moduan bizikleta hartzeko eta berregiteko gaztetxoek, kadeteek egiten duten zirkuito beraiek eta deskubritzeko Aiarako errepide txikitxoak, igoera bereziak eta noski, mendiak eta eraikinak, beraz, gozatu txirrindularitzaz eta gozatu laster batean hasiera hartuko duen Aiarako biraren bosgarren etapa honetaz. 10 minutos, 10 minutos para empezar. Ya se están juntando todos los corredores, apenas 5 minutos para el corte de cinta. Esos pequeños nervios para iniciar, eso, a ver cómo será, esos primeros kilómetros, importante esa colocación. Bai, gazteak dira eta ikasi behar dute, pixka bat, urduritasun horiek, ez dakit, menderatzen edo, Bakotxa bere erritoa deko, jertsea azkenen momentuan kendu, edo betaurrekoak prestatu, begiratuko eta kilometraza, badakizu. Bakotxak ditu bere errituala oso lagungarria gaztetxoek, kontzentratzeko beroketaren ostean eta prestatzeko, entrenatu duten guztia prest-prest, gauzatzeko. Y lo que tenemos que hacer todos es animar desde el primero al último. Todos estos chavales hacen un gran esfuerzo entre semana, compatibilizar estudios con el entrenamiento. Lo que vienen es a disfrutar. Tenemos que darles un fuerte aplauso desde el primero hasta el último. Es importante recordar que muchos son cadetes de primer año, vienen todavía del deporte escolar y están aprendiendo lo que es un gran salto, que es el salto al ciclismo cadete. Estos chicos terminan haciendo medias casi de profesional en circuitos de 40 y 50 kilómetros. Es espectacular verles el desempeño que muestran cada fin de semana en pelotón, como en cada una de las aventuras por solitario que tienen a bien organizar para deleitarnos a nosotros como aficionados. Interesgarria da ikustea zenbat zale egongo den be bai errepide ondoan, aprobetxatu dutena arratsaldea, pixka bat, bueltatxo bat emoteko udaberriarekin batera, txirrindulariak, kopatzen dituzte Aiarako errepideak, eta zenbaitzuk, egiten dute entrenamentua eta parada be bai, errepide ondoan agurtzeko gure kadeteak eta animatzeko gure kadeteak. Ahí vemos a los componentes de la Sociedad Ciclista Aiala. Equipo anfitrión de esta vuelta. Bai, gaurkoan oso asteburu txirrindula zalea dugu. Goizean, Arabako Challengearen parte izan dugu Amurrion. Hor egon dira mountain bikean eta hor parte hartutako asko eta asko jokozainak barne gaurkoan, oraingoan zale moduan etorri dira Aiarako biraz gozatzera, beraz ongi etorriak guztioi gozatu Artziniegako bosgarren etapa honetaz. Esta mañana iba dando un paseo hacia Amurrio, iba un chavalito con su guaita y la mountain bike a la prueba de Amurrio, y a la persona con la que iba le he dicho, mira, si hay suerte, dentro de unos años le presentaremos en la Vuelta a Ayala, haciendo cantera. La verdad es que me ha hecho ilusión. Iba el chavalico con unas ganas envidiables. Bueno, muchos de ellos son antiguos integrantes del pelotón de la Arabako Challenge. La verdad que se está haciendo una labor muy importante desde la Federación Alavesa y se ve en los chicos y chicas que terminan formando parte, ¿no?, del ciclismo alavés de cantera todos los fines de semana. Y muchos de ellos, pasados los años, les tenemos en la Aiarako Bira, en esta gran competición, ¿no?, por etapas del ciclismo cadete, que trae a lo mejor de los equipos de la península ibérica, con muchos que por desgracia no han podido participar porque se ha cerrado el cupo. Así que para el año que viene, mucho ánimo a todos y os esperamos por la Aiara. 2 minutos tan solo para el corte de cinta. Ya están llegando los últimos corredores. Apenas en 6 minutos, 7 minutos, iniciamos esta quinta etapa. Corredores irán acudiendo a la línea de salida. Bai, mesedez hurbildu irteera puntura, ikusten dira hor haizean jertseak eta dagoeneko igertzen dira pulsazioak gorantza doazela. Gorantza doaz pulsazio horiek, bihotz taupada horiek, eta hemen daude guztiak, pixka bat lekua hartzen, prestu erakusteko, euren mailotak, eta noski ongi etorria emoten kanpoko txirrindulariei Aiaraldeko txirrindularitza taldea. Goiando Gancedo taldea, arropando a los flamantes portadores de los maillots en esta quinta edición de Artziniega. El equipo local tiene 3 corredores, si no me equivoco, 3 corredores de esta localidad. Qué mejor final sería que uno de ellos alzarse los brazos en esta Erdiko Kalea. Sería el broche precioso de esta edición. Desde luego saben los rincones y las calles por dónde atacar. Si hay fuerzas, estamos seguros que van a dar espectáculo también. Ya estamos viendo en primera línea los portadores de los maillots y líderes provisionales de las distintas clasificaciones. Tal como decíamos hace unos minutos, clasificaciones para nada definidas, tan solo el de los sprints especiales puede estar un poco más tranquilo hoy, se acaba, pero no quiere decir que si se duerme, mañana lo vaya a conservar, por lo cual les va a exigir también otro día más de pelea. Jakitun dira gazte hauek ze ohorea den, hemen Aiarako biran, maillot bat eramatea eta horren jakitun direnez, erantzukizuna dute talde moduen, mantentzeko eta defendatzeko maillot horiek. Eta gu plazerrez eurak txalotzeko, ikusteko A ver, zelako estrategia dagoen gaurkorako prestatua. Ya llega ahí el líder, faltaba el líder para poder empezar con el acto protocolario de inicio de esta etapa, de la quinta etapa de la 35 edición de la Aiarako Bira. Ahí se dice pronto, 35 ediciones ya, y que esperemos que sean otras 35 por lo menos. Bueno, entendemos la afición que hay, pero tenemos un aficionado copando la cámara. Ay, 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 ay. Gracias, gracias por dejar. Eso es. Si nos apartamos del frente, podremos que en todo el mundo vean la salida. Corte de cinta a cargo del alcalde de Artziniega, Joseba Vivanco, y de el presidente de la Federación Vasca de Ciclismo. Esker mila Artziniegako udalari eta Euskal Herriko Txirrindularitza Federazioari babesteagatik Aiarako bira hau laster batean hasiera emango diogu bosgarren etapa honi Artziniagan irteera duena eta Artziniagan helmugaratuko dena 50 kilometroren ostean eta 1086 metroko, desnivel akumulatuaren ostean. Jurado técnico ya está preparado para en breves instantes dar inicio a la salida neutralizada. I remember when you put a spell on me, it drove me flying crazy. Couldn't see back then what's now. En poco más de una hora, entre hora y cuarto, hora y veinte, estos chavales recorrerán 50 kilómetros. Antes, como decía mi compañero, las medias son impresionantes. Estamos hablando que han hecho, por ejemplo, en la etapa del Laudio, 43 kilómetros de media. En la etapa de Madaria, con el final que tenían 38. La subida a Cuartu, el ganador apenas tardó 5 minutos. Yo la hice este año, no lo voy a decir lo que tardé. A ver, solemos ir, pero a otra velocidad, disfrutando del paraje. Eso es. Egia esan, aurten oso berezia izan da Malkuartuko igoera hori, kronoeskalada hori, Oso penditza gogorrenetakoa, eta auzue, aurten oso deskubrimendu polita izan da Aiarako biran, Markuartuko igoera, Okendo eta Laudio artean dagoena. Bitartean, tropela prestaturik, azkenengo ukituak, dana prestatzen, dana primeran irten dadin. Udaberriko giro honetan murgildurik gaudela, goizean, ur tanta batzuk izan ditugu, eta tarteka marteka eguzki printzak be bai baditugu pixka bat, apaintzen Artziniegako herri eder hau, eta laster batean ikusiko dituzue ze kale ederrak eta ze etxe dotoreak ertarotik, dagoena hemen Artziniega, Aiarako beste harribitxi bat. Todo preparado, ya entramos en el último minuto. Corredores preparados, coches preparados. Las motos que nos mandarán imágenes en directo de este recorrido. Aficionados, solo tenéis que entrar en internet, en YouTube y escribir Aiarako Bira y podréis seguir en directo esta etapa. Bai, oso estimatuak dira zuen balorazioak sare sozialetan. Bihar be bai ikusiko dituzue elkarrizketa batzuk Turkiako selekzioarekin. Salida, salida de corredores. Salida neutralizada. Comienza esta quinta etapa de la Aiarako Bira. Txalo bero bat, txalo bero bat. Txaloak zuentzako, zorte on mutilak, 200 txirrindulari erdiko kaletik ateratzen direna hor ikusten da Aiarako dorrea eta Aiarako paraje ederrak, Benetan herri polita dugu txirrindularientzako, zaleok askotan gatoz hona, kafetxo bat hartu eta gero Angulo igotzen. Oso paraje polita da txirrindularientzako eta gaurkoan kadete mailako Aiarako biraren 5. etapa eder honen antolatzailea, Artziniegako hiria. Están comenzando el recorrido en sentido contrario a como lo van a hacer luego. Están recorriendo Beheko Kalea en sentido contrario. Luego todos los pasos serán desde el campo de fútbol hacia la puerta de la villa. Un poco de terreno mixto, como las grandes clásicas belgas que probábamos antes, con calles empedradas y con subidas explosivas que se repiten varias veces. Desde luego un poco un rompepiernas para tener una etapa espectacular. Aquí los oriundos conocemos como la Cuesta del Hospital, ese primer repecho, una vez pasado la rotonda de entrada de Artziniega, donde se tiene un porcentaje alto y se agarran las piernas. Va a ser un punto donde los corredores bajan muy rápido desde Petarache y es otra subida más, donde se suelen hacer un pelotón estirado que casi no se recupera su forma compacta hasta pasar la curva de Ureta. Pocos metros se dará la salida lanzada una vez que se compruebe que están todos los integrantes. Hortxe daukagu tropela, elkarturik eta laster batean hasiera emango diogu Artziniegako 5. etapa honi. Momentuz egun hodeitsua, jendea urduri ikusteko ea tropelak agintea ezartzen duen lehenengo metroetatik edo ausartaren bat badugun hausten tropelaren agintea. Ya se aleja el jurado técnico, comienza salida lanzada de esta etapa. Comienza la etapa de la Aiarako Bira. Comienzan, apenas llevamos un kilómetro y ya están los primeros intentos de escapada. Ez genuen espero etapa lasaia izatea, baina egiak beti esperoari, bueno, gailentzen dio, eh? Lehenengo kilometrotik, tropelaren agintea haustekotan, hortxe dekogu hirukote bat, ziztu bizian, erritmoa, pedalgo joa erakutsiz, eta lehenengo bihurgunetatik, halako errepide apurtu honetan, distantziak egiteko gogotsu Artziniegako etapa eder honetan. Están pasando ya por la empresa Clariant, uno de los patrocinadores principales de esta vuelta. Se la han tomado con ganas, ya empiezan a gran velocidad, no están dejando para la última vuelta. Se puede apreciar que hay 3-4 corredores con unos pocos metros sobre el pelotón que viene muy estirado. De momento el pelotón no está dejando que fructifique esta aventura. Normala da tropelak saiatzea mantentzen lehenengo kilometroetatik, txirrindulari urdurien joa. Egia zan, interes asko daude hemen, gaurko Artziniegako etapan, mailotak daude mantentzeko, eta beti tropelaren nahia da mantentzea, pixkatxo bat lasaia etapa lehenengo kilometro hauetan, baina planak ezberdinak dira norbanakoen, buruan, eta ausart batzuk lehenengo metroetatik hausten saiatzen ari dira, ausarten antzean lehenengoetatik bakarrik joaz. We came to party all night long, and we don't need no chaperone. We don't need nobody's attention, yeah, we just want to dance on our own. We came to party all night long, and sing along to every song. We don't need nobody's attention, don't need nobody else in our zone. Internetez jarraitzen gaituzuenoi, gogoratzen dizuegu Aiarako biran gaudela. Aurten 2025. urte honetan, 35. edizioa duen, froga berezi hau kadete mailakoa. Dakizuenez, 3 asteburuz osaturik dagoena, lehenengo asteburuan, lehenengo etapan, Laudio izan zen, oso etapa berezia aldapetako esprinarekin bukatu zuena. Bigarren etapan aldiz, lineako etapa eder bat, Aiaralde bizkaitarra ezagutuz, Itxinaren, magaletan hasten zena, Orozkon, eta Orozkotik Madarian zuena bukaera, Madariako igoera eder horretan, Gorobeleko mendilerroaren magaletan bukatzen zuena, oso irudi ederrak izan genituen, lehenengo asteburu hori bukatzeko. Ostera, bigarren asteburuan izan genuen Okondo, igoera, hori aipatu dugun Markuartuko kronoeskalada, izugarrizko penditza bortitzaz hornitua, benetan ikusgarria suertatu zen krono igoera, eta igandean, aurreko igandean, aldiz, amurrio, laugarren etapa, eta aldiz, gaurko asteburuan, larunbata, bosgarren etapa Artziniaga, Artziniaga, eta biharkoa bukatzeko Arezpalditzako seigarren eta azkenengo etapaz osaturik egongo dena. Están ya a la altura de las escuelas de Llanteno, apenas un par de kilómetros para iniciar la primera subida a Garavilla. Es un alto que tiene más o menos 1,2 kilómetros con un porcentaje medio de un 4,73%, donde la dureza está repartida en el inicio, en la parte central, baja un poco el desnivel para aumentar un poco en la parte final. Es una subida de fuerza donde apenas se hacen diferencias, casi... Es una subida de gran rodador, por lo que veo. Eso es. Casi se estira el pelotón en el sprint, solo que no se pueden descuidar porque inmediatamente está la bajada de Petarache y si dejan unos pocos metros, pues luego lo que decíamos antes, el repecho del hospital y luego pasado por el pueblo, pues luego puede hacer que cueste un poco más juntarse. Y hay un primer escapao, parece un corredor del equipo Baqué, con unos pocos metros. Bai, pixka bat erantzukizuna banatzen, Loiu, gela pedagogikoa eta Bakeren artean, saiatzen ari dira tropelaren agintea hausten, baina ezinezkoa momentuz tropelak agindu nahi du eta kontrolpean mantendu nahi du etapa, orain FB informatikako txirrindularia abian dugu hausten tropelaren aginte hori, gogortzu, pedal golpe bortitzarekin, euren protagonismoa erakusten ikusi ditugu lehenago aurkezpenean Zornotzako taldea, eta gogotsu hautsi nahi du igoera honetan tropelaren aginte bortitz eta kupidagabeko hori. El corredor del F2 Informática que ha empezado la subida a Garavilla con un ritmo muy bonito, mucha potencia, mirando hacia atrás a ver si hace hueco. La verdad es que se han tomado la etapa muy en serio desde el principio, apenas se ha agrupado el pelotón, desde el inicio se está estirando, con lo cual si sigue así va a ser una etapa que la van a hacer dura y, como decíamos, preciosa. Una gran tarde de ciclismo hoy en Arceniaga. Y mucha gente con ganas de protagonismo, de romper el pelotón y de alegrar esta tarde que de por sí tiene un ambiente muy primaveral con presencia del sol, del viento y algunas gotas de sirimiri. Creo que en todo caso no van a perjudicar el espectáculo. También hirukotea, esan bezala, tropelarengandik ihesi nahian lehenengo igoera honetan Artziniagarantza, doana. También, como en la etapa del pasado domingo, el MMR ya animando las Cascola también se apuntan a todas y se está lanzando ya el primer sprint para el primer paso puntuable de la montaña. Wow, zelako pedal golpea sprinterako. Hau hemen estrategia zegoen, M M R-ak, agindutako sprinean eta maillot gorria eramaten duen MMR Samuel Sánchez Cycling Academy txirrindularientzat izango dira lehenengo puntu hauek, lehenengo igoera honetan. El líder de la montaña dispuesto a hacer el trabajo desde la primera pasada, quiere asegurar el maillot. Entre hoy y mañana hay muchos puntos y no se puede descuidar. Equipo de MMR, muy bueno la táctica, ha lanzado un corredor para adelante para intentar eliminar rivales. Como os decía, de esos sprints se pueden hacer pequeños cortes donde si se ponen de acuerdo pueden abrir un poco hueco. Bai, halaxe da, zirkuitu honek ematen du klasika baten itxura eta halakoetan, badaude eskapadak eta leku bereziak non hautsi daitekeen tropelaren aginte hori. Ikusiko dugu ea kontrola eusten dion edo aldiz ikusten dugun oraingo moduen Turkiako selekziotik, badagoela gogoa tropelaren abiadura handitzeko. En apenas 2 o 3 minutos les vemos ya en la primera pasada por las calles de Artziniega. First of all, I got no regrets, but a twisting and turning got no success. I remember the first time that we two met, the loving, the chugging, can't forget how you held me at my worst. See right through, know what I deserve. The same old story reminding me, is it my way or your way? Makes my heart. Pelotón agrupado en la entrada de Artziniega. I know you better than you. You know me better than me. Abiada bizian datorkigu tropela luze luze eginda, lehenengo itzulia osatzeko prestu. Ya entran los corredores en el empedrao. Hor ikusten dugu Artziniegako zalea kaleen artean, txirrindularien zain eurak txalotzeko eta auspotzeko Artziniagatik, igaroko duten lehenengo itzuli honetan luze luze eginda ziztu bizian etorriko zaigu tropela. Baby, it's time to slide. Do you wanna try? Beste behin ere, hortze daukugu Artziniegako ertaroko herri zoragarria. Aukera ederra Aiara aldea ezagutzeko eta Artziniegara etortzeko halako asteburu batean, bere frontoiaz, bere kafetegi eta paraje ederraz gozatzeko Artziniegako herria Aiarako beste bitxi bat, eta gaurkoan, leku eta sostengu ematen diona Aiarako biraren bosgarren etapa honi. Primer paso por Artziniega. Just in my head, I'll fight to get through to you. And I think you were more. Con 2 minutos de adelanto sobre el horario previsto, tal como estábamos comentando, es carrera lanzada, no paran, siguen las escapadas. El corredor dorsal 173 del dromedario intentando meter unos minutos a Azurmendi. Está en la clasificación general a 1:31. Bai, Azurmendi Narbaiza 173garren zenbakiarekin ausarki jo du tropeldik ihesian, Artziniegako lehenengo pasoa bete berri den honetan. Café Dromedario Flota Met taldekidea bere bidea jorratzen Artziniegako bosgarren etapa polit honetan, Espektakuloa emoten, hemen internetitik jarraitzen gaudenoi eta errepide bazterretatik hauspotzen gaudenoi. Gogoratu Aiarako biran gaudela, kadete mailako, sari berezi honi 35. edizioz, 35. urte honetan bultzatzen jarraitzen duela kadeta mailako txirrindularitzarik onena. Otro equipo, otro corredor, que se le intenta acercar. A ver si podemos apreciar el dorsal. Equipo del equipo Aranaco. Make you swoon, yeah, break all the rules. But now, say goodbye to being shy. I will stand up a warrior. I'll win your heart, create the art of a bigger love, bigger love, yeah, of a bigger love, bigger love. Corredor 173 que se está acercando ya a la curva meta. Bai, bakarrik dirau, 170. zenbakiduna. Azurmendi Narbaitza. Erritmo ederrean, atzetik dekogu Ford Garaje Modernoko taldekide bat, batu nahian, bikotea bihurtu nahian, baina momentuz bakarrik dihardu bigarren itzuli honetan, Artziniegako bidean. If I could just be a little better, maybe you could be my salvation out of here. No, I can get it off, we are never done. I'm Julian, baby, you are like the sun. Pour out all your love, fill me to the top. Let me hear that champagne burst and pop. Because as long as you're here with 40 kilómetros y medio le quedan a este corredor para llegar a la meta. I just give 200% every day because I own it. I'm fighting all of my life. I'm bad and I know it. If I could just be a little Bai, tinko dihardu, bakarrik badaki gaitasuna duela aurrera egiteko eta nahi du auzi eta ibilbidea bakarrik jorratu, 40 gutxiko alde hori berarentzako eginda txapeldunen artean, txapeldun suertatu Artziniegako bosgarren etapa honetan. Bitartean, hautsi nahian, 120. txirrindularia, Aranako Ford Garaje Moderno, Martin Larrauri atzetik du, berarekin batu nahian. Ánimo Aratz, Aratz sigue intentando poner tiempo por medio. Es de agradecer estas actitudes que dan espectáculo desde el primer kilómetro. A continuación, el corredor 120, dorsal 120 del Aranaco, ganador de la etapa de Amurrio. Bai, aurreko igandean suertatu zen txapeldun Amurrion laugarren etapa horretan Martin Larrauri eta jarraitu nahi dio Aratz Narbaitzari, zeina Aratz dabilen, ihesean hauzteko nahian tropelaren agintea gaurko larunbatean Artziniegako etapa hotz honetan udaberri giroan Aratz Azurmendi Narbaitza lehenengoko ihes egindakoa 173. zenbakiarekin. Se le ha unido a Aimar, un corredor de la selección turca. Están entre los dos intentando hacer camino y reducir distancias con el corredor que ocupa en estos momentos cabeza de carrera. En cuanto tengamos tiempos de radio vuelta, pasamos referencias. De todas maneras, no habrá demasiado. Es una zona, esa es la zona de curveo donde se puede hacer un poco más de tiempo o el pelotón por lo menos pierde la referencia visual y ayuda un poco al escapao. Bai, egia esan, bihurgune hauek ez dutela batere laguntzen, ez diotela batere laguntzen tropelari, eta buruarekin jo behar dute, tinko eutsi zeuren erritmoa, jakitun pedal kolpea handia dutela. El paso de montaña nos dan en primer lugar el MMR, Hugo del Miro, segundo Mateo Marcos y tercero Pello Leguina del F2. Hortxe dugu lehenengo bueltan, izan dugun esprinaren, lehenengo hirura, Hugo del Miro, MMR, Samuel Sánchez Cycling Akademikoa, gainera defendatzen zuena, mendiko maillota, bigarrenik, Mateo Marcos, Kotizakoa, eta hirugarrena lehenengo sprint honetan Pello Legina FB informatikako, Zornotzar, taldekoa. Bitartean esan bezala, tinko bakarrik eusten dio ihes eginda Aratz Azurmendi Narbaitza 173. zenbakiarekin. Apenas un centenar de metros separan, cabeza de carrera de los otros dos componentes. Dagoeneko Aratz dekogu Lantenoko eskoletatik igarotzen, atzera begira eta atzean esan bezala, bikote hau atzetik doana Turkiako, ziklista, txirrindulari gaztea eta Ford Garaje Modernokoa, tinko eusten, tropeletik ihesi nahian, baina gaurkoan tropelak garesti zailtzen ari da, saltzen ari da, inongo protagonismorik izatea Artziniegako bosgarren etapa eder honetan. El equipo aranaco, que ocupa el cuarto lugar en la clasificación general, está dispuesto a plantar batalla y hacer una carrera dura que les pueda favorecer y repetir, ¿por qué no?, victoria de la, como así tuvieron en la cuarta etapa, y adelantar en la clasificación general. Conocen la vuelta y saben que tienen que hacerla dura porque es también sembrar de hoy para recoger mañana. Holaxe da, gainera Aranako taldeak, eskuadra handi batekin etorri dira, 19 txirrindulari, eta orduan, badekote ze nondik jo, eta bata ez bada hurrengoa izango da, eta beti dira protagonistak Aiarako bira honetan. También agradecer el esfuerzo que hace la selección turca de tomar protagonismo en todas las etapas y hacerse ver y, por qué no, ganarse la invitación para próximas ediciones. Bai, ez dago merke, gonbidatua izatea, Turkiako selekzioan protagonista ikusi dugu etapa guztietan, ezagutzen Aiara eta gogotsu etorri dira, oso gaztetxoak dira, baina etorri dira gogotsu euren lekua egiten, jakitun maila handia dagoela Aiarako bira honetan. El corredor de cabeza empieza la segunda subida al Alto de Garavilla. Nos dan los primeros datos. Hor ikusten dugu, Lantenotik, bueltan eta Garabillako igoera hasi baino lehen, ze irudi polita. Eta hor dekogu Aratz, jakitun hau buruarekin kudeatu behar duela eta bere ibilbideari, aurrea emoten, tinko eutsiz, 10 segundu dira, baina auskalo buruarekin joaz, aukera izango duen hauxe handituz. Joatea eta Artziniagan bigarren itzulen honetan lehenengoa aurkeztuz. 10 segundos tan solo de cabeza de carrera con el pelotón. Habrá que ver el pelotón cómo se toma esta segunda subida. Son muy pocos segundos. Posiblemente si se lanza el sprint para coger puntos el líder de la montaña, pues casi pueda neutralizar la escapada. No obstante, hay que agradecer el esfuerzo que está haciendo Aratz por mantenerse en cabeza de carrera. Muy bonito. Bai, benetan eskertzekoa da tinko mantentzea bere apostua karrera hausteko eta txapeldunen artean, txapeldunen legez, berak bakarrik jarduten hemen, Garabiako igoera honetan. Ikusiko dugu ea tropelak, ahalegin hori eskertzeko dagoen. Ziztu bizian Garabiako igoera berton izango dugu bukaera eta ikusiko dugu esprina izango dugun aurreko itzulian bezala. Apenas unos metros para coronar este segundo paso que le va a permitir al corredor escapao, tomar un respiro para iniciar esta segunda vuelta. You and I know when we are too far apart, everything just falls apart. So I just close my eyes and dream about our kids and how they're running around. Bertan dekogu esan bezala, bigarren eta hirugarren postuan, 120garren, zenbakiduna, Ford Garaje Moderno, Martin Larrauri eta 82garren zenbakiduna, Turkish Cycling Federationeko Karaman txirrindulari gazteak. Eta guztietan lehena, 173garren zenbakiarekin, Aratz Narbaitza txapeldunen artean bakarrik utziz bigarren igoera hau Garabiako, muinora. Este segundo paso por el Alto Garavilla, los puntos se los han llevado los escapaos. We're walking down a path and the wind changed at last. Like a Badirudi honen bestez, tropelak, utzi nahi diela pixkatxo bat bidea egin dezaten eta, ikusiko dugu ea txirrindulari turkiarra eta gasteiztarra, ados jartzen diren eta kapazak diren, Aratz Azurmendi Narbaitzaren, pedal kolpe itzela bertan bera uzteko momentuz Aratz nagusi. Come on, let's rejoice of what will come. Mantiene la situación de carrera como al inicio de esta segunda, de esta primera vuelta. Cuando pasen, el pueblo, al salir del pueblo, habrá el primer paso por el sprint especial. Bertan daude, elkarrekin batu nahian, esan bezala, Aratz lehenengo, Aratz Azurmendi Narbaiza eta ostean 120garren zenbakiarekin Martin Larrauri eta 82garren zenbakiarekin Turkish Cycling Federationeko txirrindularia Karaman. Dagoeneko jaitsi dute, bertan ikusten dugu Artziniegako sarrera. Lehenago ikusi dugu Artziniegako herri guztia eta antzinako amaren santutegia, horren famatua den santutegia hemen Artziniagan. Leku ederra, piknikak egiteko eta meriendatzen joateko uda partean, leku oso benetan, gomendagarria, lagunen artean, bisitatzeko. Eta bitartean, ederki pedal joaz, ederki aratz, oso erritmo politarekin Artziniegara hurbiltzen. Se mantiene más o menos la diferencia con el pelotón vigilante, sin dejar demasiado espacio a los escapaos. El corredor está a punto de entrar en el segundo paso por el Adokinao. De momento, carrera muy bonita planteada por los distintos equipos. Como todo en esta categoría, en todas son los corredores y los equipos que pueden hacer una carrera de ser muy aburrida a ser una carrera muy interesante. Bai, halaxe da, eta gaurkoan protagonismoa Café Dromedario Flotamet taldearentzat, Ford Garaje Moderno taldearentzat eta Turkish Cycling Federation taldearentzat. Impresionante vista de dron del casco de Artziniega y cómo están los corredores transitando por él. Detalle de calidad comparable a cualquier clásica belga, como apuntábamos antes. Bai, halaxe da, hemen ikusten dugu Artziniegako kale estu horiek, zelako paraje ederra, eta gaurko dronek ematen digute aukera, Artziniegako herri antzineko kale horiek ikusteko, eta zelako, zirrikitu txikietatik pasatzen den gure tropela luze luze eginda. Imagen que nos denota como el pelotón pasa totalmente estirado por Artziniega. Ahí se puede apreciar la diferencia, como entre los primeros y los últimos hay varios centenares de metros. Bai, halaxe da, eta eurak jakitunak dire, badakite nondik jo eta ze bilatzen duten, hau oso garrantzitsua izango da azkenengo bueltetan, eta ikusiko dugu esprinean kapazak ote diren ailegatzen edo ausarten batek, bakarrik ekiten dion, orain, Café Dromedarioko 173. zenbakidun, Aratz Azurmendi Narbaitzak, diharduen bezala. Aproximándose al sprint especial. I drove a million miles to make it all worthwhile. Where can you take me? Where do you want me to be? Inside this carousel, it's either hell or hell, and there's no going back, there's nothing new to see. Neutralizada la fuga, el líder de los sprints especiales, ha disputado el sprint con el corredor escapado. También a continuación el dorsal 521, con unos pocos metros. En cuanto nos pongan el paso de los sprints especial, del sprint especial, os lo comentamos. Tres corredores en cabeza, con unos pocos metros sobre el pelotón, apenas 50 metros. Luze datorkigu tropela. Eta garesti saldu nahi du protagonismoa gaurkoan. Hirukote bat geneukan sprint berezian, baina tropela maizuki bertan bera utziz euren ihesaldia. Danak batera eginda nahi ditu gaurkoan tropelak interes handiak dituztelaren seinale. Al paso por Ureta, pelotón agrupado. Se ha producido un reagrupamiento del pelotón. El pelotón se ha cortado en dos grupos, pero apenas separados por una decena de metros. Hay un momento de calma, en estos momentos siguen poniendo ritmo, en este caso a cargo de la escuadra local, Oihan Gancedo. No quieren que esto se pare. Bai, halaxe da, eh? Bailarako taldeak behar zuen bere protagonismoa izan eta hementxe dute ba euren aukera erakusteko zelako maila duten eta zelako entrenoak egiten dituzten, astero astero. Paso, segundo paso por el paso puntuable de Garavilla ha sido para Asusmendi, segundo lugar para Marc Mira y tercer puesto para Juan Manuel Herrera. El pelotón va agrupando un poco el ancho de la calzada, se están tomando un respiro, quizá para tomar un trago de agua, quizá para tomar un poco gel, quizá para charlar el equipo cuál va a ser la estrategia para el próximo paso puntuable. Bai, halaxe da, erdilanetan daude eta orain bada garaia birpentsatzeko estrategia. Lehenengoko itzuli hauetan ikusi izan dugu zelan egon diren bata bestea neurtzen, ikusteko ze pedal kolpearekin aurkeztu diren gaztetxoak Aiarako biraren hirugarren asteburu honetara. Poco a poco nos vamos acercando al ecuador de la carrera. Halaxe da, tropela elkarrekin ikusten dugun bitartean, badaude ausart batzuk tropelaren aginteak bertan behera uzteko ausartzen direnak eta honek ez du etenik. Un corredor del garaje moderno del Ford intentando de nuevo poner unos metros sobre el pelotón. Fuerte ataque. Bai, aurreko asteburuan ikusi genuen ihes eginda Orozko Madariako etapa horretan eta gaurkoan be bai Gasteiztik etorri zaigu indartsu erakusteko zelako klasea duen Aranako Ford garaje modernoko txirrindulari gazte honek. Alvarez Arregi, hortxe dugu txapeldunen antzera, izugarrizko espektakuloa emon da. Julen Álvarez clasificado a 2:33, ha salido con mucha fuerza, un gran estilo, un estilo muy bonito de rodador. Está imprimiendo un ritmo muy alto y ha hecho en poco tiempo ha hecho unos cuantos metros. Bai, halaxe da aurreko Orozkoko etapan berdin-berdin, itxinapetik, atera bezain pronto ihes eginda igando zituen lehenengo kilometro horietan, eta gaurkoan be bai Julen topera atera zaigu, utziz, tropelaren ekimena eta bakar bakarrik txapeldunen antzera aurrera joan da. Benetan ikusgarria, bere pedal joa. Equipo aranaco que está demostrando que quiere ir a por la etapa. Ya lo ha intentado antes, lo vuelve a intentar, está claro cuáles son las consignas que desde el coche les han dado. Chavales, hay que ir a por todas. Oso talde handia, plazaratu du Aranakok, aurten Aiarako biran, 19 txirrindulariz osatutako benetan eskuadra ederra eta protagonista izan nahi dute eta izatez badira eguneak pasa ahala 35. Aiarako bira honetan. Oraingoan Lantenako eskoletatik, aitzin pasa dela. No obstante, Desde las imágenes que nos muestran, se ve que el pelotón no está dejando ningún tipo de aventura. No quiere que nadie coja metros, no quiere que nadie sume puntos, no quiere dejar sorpresas. Bai, halaxe da, oso garesti dago gaurko etapa, tropela nagusiki saiatzen ari da, erritmo handi bat ezartzen, eta benetan gaurkoan hautsi egingo duena izugarrizko joa erakutsi behar du Artziniegako bosgarren etapa berezi eta polit honetan. Han cogido ya el corredor y inmediatamente otro corredor del MMR lo intenta junto a un corredor de Ikaskola. Bai, halaxe da, hemen ez dago etenik, eta esan bezala aintzinean honek dirudi benetan Belgikako klasika bat, hemen lehenengo kilometroetatik, txirrindulari gaztetxoak ditugu hausteko gogoz eta irrikaz, eta benetan etxetik ikusteko zein errepide bazterretik ikuskizun ederra suertatzen ari da Aiarako bira honetako bosgarren etapa hau. A punto de comenzar la tercera subida a Garavilla. Estos chavales se presentan aquí en Artziniega en poco más de 5 minutos. Va, apunta todo que va a ser también una etapa con una velocidad media muy alta. Bai, halaxe da, badago momentua kamara agurtzeko eta beste behin ere erasora jotzeko. Benetan Garabillako igoera, hirugarren igoera hau, lehiatuena suertatzen ari da, oso irekia eta ziurrena beste behin ere sprint bat ikusiko dugu, muinoaren bukaeran. Otra vez los corredores del MMR en cabeza, vigilando, mirando hacia atrás, hacia el líder, a su compañero de líder de la montaña, para que pueda sumar de nuevo puntos. Tal como decíamos en la presentación, apenas 2 puntos separa la clasificación del primer corredor con el segundo en esta clasificación general de la montaña, con lo cual todos los puntos son importantes, sobre todo de cara a la etapa de mañana, donde hay 2 puertos de primera que suman 10 puntos y cualquier descuido o fallo mañana puede dar al traste. Bai, halaxe da, ezin dira lanak biharko utzi eta tropela bada horren jakitun, eta gaurkoan, tinko atera zaizkigu gaztetxo guztiak Aiarako biraren hirugarren asteburu honetan, eta gaurko Artziniegako etapa hau benetan izugarria suertatzen ari zaigu. Apenas quedan ya 300 metros para el alto. Un corredor se ha destacado unos metros. Se lanza el sprint, hay un corredor del Caja Rural Salamanca adelantado, pero desde atrás el pelotón, el líder de la montaña, ha iniciado ya muy fuerte el sprint. Zelako maila sprint berezi honetan eta hortze datorkigu mendiko liderra erakusten zergatik eramaten duen aurten ere maillot gorri berezi hau. Muy fuerte el líder de la montaña. En los dos sprints que ha echado ha demostrado que está tremendamente en forma. Ya lo ha demostrado en las anteriores etapas, estando siempre en cabeza, siempre luchando. Pero la verdad es que hemos visto dos sprints impresionantes. Ikusgarria, zelako pedal golpea beste maila batean dago MMR Samuel Sánchez Cycling Academyko txapelduna, eta horregatik da, mendiko puntuen liderra maillot gorria eramanez. Baina honek ez du etenik, Honek ez du etenik eta eskapatu badira Garabillako hirugarren igoera honetan. Txistu bizian, nor baino nor ateratzen dira tropeletik, Oldarkor lotza galduta ikusita, tropelak nahi duela, baina ezin duela eutsi, ezin diola eutsi, eta gaztetxoen ekimena itzelezkoa da gaurkoan, eta Garabiako hirugarren eta igoera honeta behin igarota, Artziniagarantza guztiz hautsita datorkigu tropela. Platoa sartunda eta Artziniagarako bidean hortxe dekogu bikotea, metroak ireki nahian eta bakar bakarrik aurkeztu nahian Artziniagan hor ikusten dugu Artziniagako sarrera eta aintzineko amaren santutegiaren igoera, baina beste behin ere tropelak ezkerretara joko du eta ziztu bizian aurkeztuko zaizkigu Artziniagako alde zahar eder honetan. Ya están en Artziniega de nuevo los corredores para iniciar una nueva vuelta. A la salida de esta vuelta no tienen sprint especial, sino que será en la siguiente. Hor ikusten ditugu harrizko kale eder horiek Artziniagakoak, beste behin adieraziz Artziniagako ertaroko zatian sartzen direla, eta ederra da ikustea alboetan, kale bazterretan, zenbat zale elkartu diren, arratsalde hotz udaberritiar honetan auspotzeko eta txalotzeko, Aiarako biran parte hartzaile ditugun 200 txirrindulari gazte hauek. Por lo tanto, vamos a comenzar las dos últimas vueltas, apenas 20 kilómetros para que se decida esta etapa. Halaxe da, eta ez dirudi espekulaziorako tarterik utziko diotenik, nor baino nor aurkezten zaizkigu gaurkoan gaztetxoak jakitun Aiarako birako etapak, presiotsuak direla, 35. edizio honetan, beste behin ere hemendik, txapeldun ateratzen dena baduela bere errespetua tropelan. Podemos apreciar en las imágenes cómo el pelotón está muy estirado. Hay un corredor que está intentando abrir hueco, ha aprovechado el paso del adoquinao para intentar abrir unos metros en solitario. A unos pocos metros, otros dos corredores, tres corredores, se intentan acercar. Hay que comentar que la clasificación general entre los cinco primeros apenas les separa 21 segundos. Entre el primero y el segundo solamente 4 segundos y se juegan 3 segundos el primer clasificado, con lo cual puede aún así juntarse más la clasificación. We're so dysfunctional, but still inseparable. We're never getting it right. Never getting it right. You're playing games with me, me and my sympathy. Still I won't say my goodbyes. But if I were to let you go, if I would pack my bags and leave without you and be out there on my own, then I would fall into pieces, fall into pieces. Oh, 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 I would fall into pieces, fall into pieces. Oh, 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 oh. Dorsal 560 con unos metros. Bai, Magi. Eta Guijuelotik, 560. zenbakiduna, Gómez Calvente, orain nagusi, lehenengo sailkatua eta saiatzen ari dena Guijuelotik, hausten Artziniegako etapa eder honetan, laugarren itzulian murgildurik berri garela. El equipo dirigido por Moisés Dueñas mete a uno de sus corredores más importantes, quinto clasificado, tan solo a 21 segundos. Este es un hombre que me imagino que no dejarán avanzar. Supongo que ya todos los pinganillos, todos los en Radio Vuelta, estarán todos los directores avisando a sus corredores que esta escapada no se puede ir. Bai, halaxe da, mikroak zutan egongo dira oraingoan, ikusita bosgarren sailkatua ihes eginda doala eta hautsi nahi duela tropelaren joa. Beraz, eraso hau bada sailkapen nagusirako be bai toke bat, ikusiko ditugu ea hor dago laguntza eskatzen, jakitun aurrera egin nahi duela taldean, bere ekimena dela sailkapen orokorrerako, eta ikusiko dugu ea euren artean adosten duten zelan jokatu hemendik aurrera. Se unen al escapado otros 5 corredores, los 5 corredores que habían salido en primera posición del casco de Artziniega. En cuanto podamos enseñaros los dorsales, están tomando los cinco, la, los 6 de cabeza están tomando ya la subida de Ureta. Bai, eta oraingo honetan, ja talde honekin badago zer egin, errepide berezi bihurgunetxo honetan, 6 txirrindulari hauek ziurrena bidea egingo dute, lanak benetan zailduz atzetik datorren tropelari. Esto se pone interesante y hay 6 corredores en cabeza de distintos equipos, con lo cual detrás ya hay menos equipos para echar la escapada abajo. Y hay 6 equipos que están controlando la cabeza de carrera. Bai, halaxe da, hemen oso eraso estrategikoa suertatu da, eta esan bezala seikote honen sailkatu onena, Guijuelo taldeko, txirrindularia, Magisa Guijueloko taldeko, 560. zenbakiduna dugu, eta ikusteko dugu seikote honek azkenean bidea egiten duen, badirudi baietz, badute nahia eta badute be bai aldeko errepidea Lantenoko bidean, tropelaren ekimena eta aginkeria bertan behera uzteko. Los corredores ahora están entre Ureta y Llanteno, una zona de curveo donde se pierde un poco la referencia y donde anima un poco a los corredores a seguir hacia adelante. Eta lanak F2 informatikako txirrindulari honentzat mantentzeko boskotearen erritmoa, Zelako bataz bestea, zelako pedal joa duten gazte hauek, dagoeneko laugarren itzuli honetan murgildurik dagoen Aiarako biraren bosgarren etapa hau Artziniagatik Artziniagara doana. Esta zona va tirando poco a poco hacia arriba y los corredores escapados están imprimiendo un ritmo. El corredor de F2 Informática lo está notando, perdiendo ya contacto con la cabeza de carrera. Por lo tanto, se han quedado 5 corredores en cabeza, 5 corredores. Bai, halaxe da, boskote bat nagusi dugu Lantenoko bidean. Eta hemen ez da oparituko ezebez. Dagoeneko pedal jo ederrean aurrera doaz. Talde ezberdinetako boskote indartsu hau aurrera doa. Eta ikusiko dugu Lantenotik pasatzerakoan, hango eskoletatik pasatzerakoan, zelako panorama dugun, zelako tartea irabazi dioten tropelari. Gainera laguntasunez ikusten ditugu konpairatzen, erreleboak emoten, boskote honek bidea egingo du. Bide bazterrean ikusten ditugu zaleak hauspotzen, bizikletarekin hauspotzen, Iberiar Penintsulatik etorritako 200 txirrindularia. Cabeza carrera, los dorsales 560 Miguel Ángel Gómez Calvete, y 59 Álvaro Lastramaza, 523 Adrián Vázquez Martín, 196 Pello Leguina Aurrekoetxea y 75 Samuel Gómez Blázquez. Total entendimiento en estos corredores que están haciendo una apuesta muy fuerte por esta etapa. Bai, halaxe da, halaxe da. Primeran lan egin da, laguntasunez, eta erritmo bizian aurkeztu dira Lantenoko eskoletan, eta esan bezala boskote honetan, hobekien sailkatua doana, 560garren zenbakiduna den Miguel Ángel Gómez Calvente, Magiza Guijueloko txirrindulari gaztea. 11 segundos marcan de distancia entre los 5 escapaos y el pelotón. Apenas medio kilómetro para comenzar la cuarta subida a Garavilla. Bai, esan bezala, laster batean izango pasatuko zaizkigu Lantenoko elizatik behetik, gero ezkerretara joko dute eta Garabillako laugarren igoerari ekingo diote. Boskote honek duen joa behar diogu pixka bat, parentesien artean jarri ikusteko, ikusi arte tropela atzetik badatorren gogotsu edo etapa kontrolpean, mantentzeko gogoz orain arte bezala. El pelotón ha alcanzado al corredor el F2 Informática, que se ha quedado de la escapada. Tiene a la vista a los 5 corredores escapados. Hala ere, buruarekin jokatzen ari dira boskote hauetako partekideak edo txirrindulariak, eta tinko-tinko ekin diote sinistuz eurena dela, gaurko etapako erasorik, indartsuena. Este grupo está subiendo un buen ritmo, está subiendo muy fuerte, total entendimiento. Falta un corredor del equipo de líder. Tienen dos en los primeros clasificados, en los 5 de cabeza, pero no tienen nada en la escapada. Bai, halaxe da, kanariarrak ditugu faltan gaurkoan, ez dakit, gaurko Artziniegako hotzak kalte egin dieten edo, baina egia esan kanariarrak, ez ditugu ikusten momentuz, eta horren esperoan gaude, Garabillako laugarren eta igoera honen, erdibidean gaudela. Desde atrás vemos cómo el pelotón, el corredor está poniendo a todo el pelotón en fila de a uno, no quieren que se vayan demasiado los escapados. Eta aldiz boskotean ausarki jotzen du boskotetik aurrera pedal kolpe itzelaz, esan bezala bosgarren, doakigun 560garren zenbakiduna Calvente Magiza Guijueloko txirrindulariak aurrera jo nahi duela, edo sikieran erritmo bizia mantendu. Efectivamente, el corredor Miguel Ángel Calvete del Guijuelo no quiere que se pare el ritmo, no quiere que les cojan, ha iniciado la escapada y está luchando como el que más para que no decaiga. Aldiz atzetik luze eginda datorkigu tropela, jakitun ikusten dituztela eta Garabiako laugarren etapa igoera honetan nahi du bertan behera utzi boskote honen abentura eta elkarrekin bateratu nahi dira, nahi dute hona Artziniegara azkenengo bosgarren eta azkenengo itzulia izango den horri aurre egiteko. Completado el cuarto paso por el Alto Garavilla, se encaminan hacia Artziniega para iniciar el último y definitivo giro. Bada momentua, beroa pixka bat berreskuratzeko eta upalda jaisteko, ziurrena zeo zer jateko, baina urduri jotzen dio beste behin ere Magisa Guijueloko txirrindulari txapelduna ez dio utzi nahi, beste behin ere pedal golpe ederrarekin aurrera ekin dio eta txapeldunen antzean aurkeztu nahi du bere burua Artziniagan gaurko etapako garaietako, bueno, hautagai moduen. Bada momentu bat gelak jateko eta indarrak berreskuratzeko, baina erritmoa bizia da eta egia esan zail dute gazteek bilatzeko lekuak indarrak berreskuratzeko. Empieza a llover levemente, parecía que iba a librar estos chavales, pero bueno, esperemos que se quede en unas pocas gotas. Bai, hauxe da udaberria Aiaraldean, dana berde-berde dago eta ez du ureztatu behar da. Baina egia zan momentuz errepidea bikain dago, xirimiri pixka bat, ikus dezaten zer dan Euskal Herriko xirimiria, eta han hemenka ikusten da be bai eguzki printzak, beraz giro ederra Aiaraldean, txirrindularitzaz gozatzeko, gehien bat etxetik jarraitzen gaituzuen hoi. Aizue, badakizue, etor zaitezketela Aiarako errepidetara hauspotzen Iberiar Penintsulatako kadeterik onenak beste behin ere. Tinko-tinko eusten diote boskotean. Hemos pasado ya la primera hora de carrera y tan solo les quedan una vuelta a estos corredores. Bertan ditugu zaleak errepide bazterrean be bai hauspotzen eta txalotzen gazteen ekimena ederra benetan zelako etapa gozarazi diguten gazte hauek. Ez da unetxorik egon, lasaitzeko eta plazerra izaten ari da internetez, pantailatatik edo bide bazterritatik ikustea zelako ekimena duten gazte hauek beste behin ere Artziniagako alde zaharrean sartzen diren honetan. Luze boskotea, bilatzen lekurik egokienak, harrizko kale eder hauen artean, eta bidea eginez, hor, urrunean ez dugu momentuz ikusten tropela, beraz boskotea bidea egiten eta espektakuloa handitzen Artziniaga eder honetan. Ai, matxura txiki bat izan dugu berton, ikusiko dugu ea zulatua izan duen, boskoteko txirrindulari honek. Ziztu bizian kotxea atzean zuela, baina aukera guztiak galduko ditu ziurrena. Hemen dekogu boskotetik zulatua, jaso duen, mutikoak eta orain, batzen dena jarraian datorren beste laukote bati eta aurrean esan bezala boskotea zena laukotea bihurtu zaigu. Hortxe dugu laukotea eta beste behin ere Magisa Guijuelo txapeldunak hautsi nahi duela pedal golpe izugarriarekin gaurko etapa lehertu nahi duela bosgarren eta azken itzuli honetan. Se han quedado 4 corredores, uno de los integrantes de la escapada ha sufrido un pinchazo y se ha quedado relegado. Bai, halako zorte txarrako zera bat gertaturik dagoeneko aukera guztiak galdu ditu eta ikusirik gehien bat laukote honek duen joaz eta orain, bosgarren eta 560garren zenbakidun txirrindulariak arazo fisikoak ditu, lehenengo kalambreak, hotzak, damutzen ari da gajoa, arazo fisikoak ditu eta pairatzen ari da, eragindako pedal golpe itzel hori. Problemas para el dorsal 560 de Guijuelo, el corredor que había empezado con esta escapada, que le había dado un impulso muy importante, tanto en la vuelta por Ureta como en la subida a Garavilla, pero que parecía que tenía algún problema de tipo físico en los gemelos o algo con el cambio. Ya en la subida de la entrada a Artziniega tenía un pedaleo diferente. Bai, halaxe izan da, pena handia berarena, galdetuko diogu, ze benetan bera izan da protagonista laugarren itzulian, eta berak lehertu du, eta ekarri du espektakulo totala laugarren itzuli horretan, 560garren zenbakiduna, Gómez Calvente, Magisa Guijueloko txirrindularia. No obstante, por las imágenes que estamos viendo, parece que el pelotón no está a mucha distancia. Les mantiene a los tres escapados ahora mismo en cabeza a unos cientos de metros. Parece ser que los equipos no quieren dejar demasiado tiempo, porque también es verdad, con los apenas 7 o 8 kilómetros que queda, no daría para mucho tiempo de reacción. Bai, halaxe da, gogoratzen dizuegu hor, Aiarako biraren web orrian dekozuela eguneraturik informazio guztia. Mila esker jarraitzeagatik, internetez, eta hor duzue Aiarako biraren web orria, jakiteko zer gertatzen ari den zehatz mehatz, Artziniegako bosgarren etapa izugarri honetan. Todo puede apuntar a que sea una llegada, un pelotón que se aproxime a las calles de Artziniega, bastante numeroso, posiblemente sea un sprint bastante largo, bastante estirado, donde habrá gente que ya desde la primera rampa, apueste por ese sprint, como en Amurrio, un sprint largo, pero que se puede hacer un poco duro. Puede pasar factura y luego en el tramo final, ya cuando entra en el empedrado, pues que se le haga, le puedan rebasar. Bai, halaxe da, egia esan gaur, zail dute, hasiera hasieratik, ekina itzela erakutsi dute eta tropelaren, aginte hori bertan behera utzi nahi izan dute leku guztietatik, eta txirrindulari gazte eta lotsagabe hauek erakutsi nahi dute zelako maila ederra ekarri duten aurten 35garren Aiarako bira honetara. En la etapa Que era igual también la quinta etapa en el año 2023, hubo un incidente a falta de 2 kilómetros y hubo un vuelco en la clasificación general. Los grandes dominadores de la Vuelta, que era Enrique Maranchón, que fue el dominador de la categoría cadetes a nivel estatal, y Ibai Villate, dos corredores que hoy en día están triunfando en categoría juvenil, tuvieron un incidente a falta de 2 kilómetros en el alto de Petarache y eso hizo que el corredor local, Iker Colmenero, ganara la etapa y estaba relegado unos 50 segundos en la clasificación general, se puso a 2 o 3 segundos, que lo remató en la siguiente etapa, en la etapa que acababa en Maroño, y se hizo con las dos etapas y con la clasificación general de la Vuelta. Halaxe da, gogoratzen dugu ze urte berezia izan hori, eta ze izen handiak, ez? Iker Colmenero be bai, papera ederra izaten ari da juveniletan, eta egia esan da polita ikustea Aiarako birako txapeldun horiek urteak pasa ahala jarraitzen dutela lan ederra egiten hurrengo kategorietan. Beraz, badakizue Aiarako bira bada txirrindularitza harrobiaren kabi eta be bai hauspo, ez? Hemen Iberiar penintsuletako talderik onenak nahi dutelako parte hartu eta noski ongi etorriak dira Aiarako errepideetan zehar erakus dezaten euren maila izugarria. No se rinden, no se rinden estos tres corredores que colaboran en todo momento para mantener la distancia con el pelotón. Bonitas imágenes las que nos están ofreciendo. Bai, protagonismoa oraingo honetan hirukote honentzat, zeinen gustora ari diren elkarrekin lan eginda, jakitun badutela aukera, euren artean erabakitzeko Artzinegako etapa bizi eta ikusgarri hau. Antenoko bidean elkarrekin lan eginik eta pixka bat, indarrak gordetzen azkenengo igoera izango den horretan, ikusteko zirt edo zart gai diren edo aldiz aurkeztu behar diren tropelarekin batera Artzinegako helmuga estu honetan. 5 kilómetros, estamos entrando en los 5 últimos kilómetros de etapa. Hortxe dugu hirukotea lantenoko eskoletatik, igarotzen eta atzetik, tropelaren ekiteaz, nazkaturik edo beste behin ere, hor dekogu Guijueloko txapelduna, 560garren zenbakiduna, berreskuraturik, antza, ez dakigu konpontzerik izan duen, zeo zer mekanikoa edo gelen bat jan duen, baina ekitera jo dio berriro eta nagusitasunarekin nahi du hirukotearen distantzia bertan behera utzi. Equipo Magisa no se conforma y ha lanzado un corredor desde el pelotón que se está acercando a los tres escapados. Bertan pasatzen dira errepide azpitik, hor lantenoko eleiza eta ezkerretara joko dute laster ekiteko. Azkenengo muinoaren bosgarren eta azkenengo igoerara. Beraz, bertan ikusiko dugu ea eusten dioten tarteari edo aldiz tropelak euren ahalegina bertan behera uzten duen. Comienza la última subida, la quinta subida al Alto de Garavilla, con los tres escapados, con apenas una decena de metros sobre el corredor del Magisa Guijuelo y unos pocos centenares de metros sobre el pelotón. Parece ser también que se quiere incorporar al cuarteto de cabeza un corredor del Aranaco. Beste behin ere hirukotea orain laukotean bihurturik. Hortxe dekoguz 523. zenbakia, 560. zenbakiduna, 283 eta 75 zenbakidunak. Bueno, eta txapeldunen antzera, Magisa Guijueloko txirrindulari nekaezin horrek zelan buelta eman dion zailtasunei eta beste behin ere txapeldunen antzera, lidergoan beste hiru txirrindulari gazteekin. Pelotón, pelotón muy cerquita. Cuando han entrado dentro de los tres últimos kilómetros, el pelotón apenas un centenar metros de los escapaos, pero el corredor del Caja Rural de Salamanca quiere seguir dando impulso a esta escapada. Saben que si llegan con unos pocos metros a el alto tienen alguna posibilidad. Halaxe da, 75. zenbakiduna Gómez Blázquez, Caja Rural Salamancako EKT-ko taldeko txirrindulariak bizitu nahi du erritmoa, ea kapazak diren, gaina muinoa lehenengo postuetan igotzen, eta horrek emango lieke aukera Artziniagan, aurreraturik aurkezteko. El corredor de Aranaco García Pérez intentando sumarse al cuarteto de escapaos. A punto de coronar el último alto de la jornada. Bertan geneukan be bai HID Ciudad de Salamancako 493. Gutiérrez Madrid aurreko laukote horren partaikidea. A punto de entrar en los dos últimos kilómetros de etapa, de los cuales un kilómetro es bajada total, donde se van a poner a 70 kilómetros por hora. En un minuto están en la rotonda y se lo van a jugar prácticamente al sprint. Eta zeinen ederra ikustea, euren artean, ura partekatzen eta pixka bat laguntasunez jokatzen. Hauek badira kadeteak eta oraindik ikasten ari dira eta bada ederra ikustea euren artean badutela kirolaz gozatzea eta kiroltasunez lehiatzea eta espektakuloa emotea hemen Aiarako bira honetan, 35. edizio honetan gaudela, hirugarren asteburuan eta Artziniagan bosgarren eta azkeneko itzulian murgildurik gaudela. Bueno, menuda labor está haciendo el líder de los sprints especiales para acercar el pelotón a la cabeza de carrera. Prácticamente les tienen encima y esto se tiene toda pinta de decidirse en un sprint. Halaxe da, ikusten da tropelak oraindik ez duela bere azkenengo hitza emon eta luze eginda datoz. Luze eginda datoz eta benetan ikusgarria izango da Artzinagako irtera, Artzinagako sarrera hori orain ikusten dugula beste behin ere antzinako amaren igoera hori, hauek beste behin ere ezkerretara joko dute eta alde zaharretik Ziztu bizian izango ditugu hemen. Geratzen zaienean 10, ez dakit, 100 metro ailegatzeko Artzinagako rotondara. Prácticamente les han cogido a la altura de la rotonda. Habrá que ver si les queda todavía a esos escapaos un gramo de fuerza para intentar llegar en cabeza. Bai, halaxe da, ikusiko dugu ea euren indarrak gorde dituzten edo aldiz dana emonda etorri diren bosgarren eta azken itzuli honetan, oraindik, errepideak gorantza jotzen du eta ikusiko dugu ea tropelak, beraren agintea, ezartzen duen, ze, errepideak geroz eta estuagoak izango dira eta arrisko alde honetan benetan, izango da berezia, izango da zaila, bakarrik indarra handiko txirrindularientzako aproposa. Están llegando apenas unos centenares de metros para llegar a la meta. Ya tenemos imágenes de línea de meta. Veremos quién es el corredor que se hace con esta quinta etapa de la Aiarako Bira. Benetan ikusgarria hortzen entzuten dira oihuak eta Aquí llega el pelotón, llega el pelotón, equipo Gran Canaria, no. Cotisa, ha aparecido un corredor de Cotisa seguido de un corredor de Gran Canaria. Bai, halaxe izan da, nere ustez, Gran Canariakoari luze egin zaio esprina. Beste behin ere. Pindal, Pindal, equipo de Pindal. Inma Torres, seguido de Darío Jimeno, el equipo del equipo Gran Canaria, seguido de Marcos Arriba. Bai, Pindal Global Caja Rural, taldekidea izan da, 585eko Torre Rosiña irabazlea. Inma Torre Rosiña izan da txapelduna Artzinagako esprinean eta bigarrena txapelduna aurreko etapetan be bai protagonista izandako Darío Jimeno Pardo izan dugu Gran Canariakoa, 573garren zenbakiarekin, eta hirugarrena aldiz, Marcos Arribas Álamo. Triporter Oxiona EC Magrokoa, 583garren zenbakiarekin. Repetimos la clasificación de la etapa. Primero Dima Torre, 585, dorsal 585, seguido de Darío Jimeno, un habitual en las clasificaciones de todas las etapas, ya del año pasado, ya estaba ahí, siendo corredor de primer año, apuntaba muy buenas maneras con el dorsal 579, tercero Marcos Arriba, 593, Hugo del Miro, del equipo MMR, han conseguido un cuarto puesto, también grandes, animadores de la etapa de hoy, que les ha sabido, igual se han quedado como es el, la medalla de chocolate. Bai, bai, arrakastaren ateetan geratu zaizkigu, dena den badugu zoriontzeko eurak, MMR Samuel Sánchez Akademikoko taldeak, ze oso protagonistak izan dira, Artzinagako etaparen, lehenengo heren horretan, baina hala ere laugarren postu honekin, aizue, badute be bai esatea, lehenengo, onenetarikoen artean, sailkatzeko gaitasuna dutela. Eta hortxe duzue, laster batean agertuko zaizkigu, klasifikazio orokorrak, zeinetan, lehenengoa Aitor Michelena jarraitzen duen. Bai, bai, baina denbora berdinean Darío Jimeno, denbora berdinean Darío Jimeno, beraz, lehenengoa Aitor Michelena Korrez mantenduko du maillota, bigarrena denbora berdinean Darío Jimeno Pardo eta hirugarrena Samuel Pastor Vizcaíno. A falta de la clasificación, de la revisión de la clasificación por el jurado técnico, la clasificación general queda encabezado por el anterior líder Aitor Michelena, segundo clasificado Darío Jimeno con el mismo tiempo, ya lo apuntábamos que las bonificaciones podían acercar o constreñir más esta clasificación, y así es. Tercer clasificado, Samuel Pastor, a 17 segundos, dos de Gran Canaria en el segundo y tercer puesto. Cuarto, Aras Sánchez del Aranaco, a 21 segundos. Quinto, Miguel Ángel Gómez Calvet del Magisa, 21 segundos. Gaurko protagonista izan dena. Así es. Sexto clasificado, Eneko Ruedas Fernández del Caja Rural, a 25 segundos. Séptimo, Noah Pérez del Ecotisa, 26 segundos. Y octavo, Tomás Franco, a 27 segundos. Vemos que en medio minuto están casi 10 clasificados, con lo cual mañana no nos lo podemos perder. Bai, halaxe da, bihar da azkenengo, seigarren eta azkenengo etapa, Arespalditzan, eta esan bezala 27 segundutan daude lehenengo 10 sailkatu horiek, inoiz betiko moduen, baina bueno, inoiz baino gertuago ditugu guztiak, beraz bihar badago zer ikusia Arespalditzako azkenengo etapa berezi horretan. Así es, el equipo gran canario copa la cabeza como hoy, pero no se puede descuidar ya se ve que el tercer clasificado está a 17 segundos y mañana, con los últimos 25 kilómetros que quedan, pues va a ser complicado mantener amarrado a todo el pelotón. Bai, ikusiko dugu zelako eskuadra duen, badakigu Kanariar Irletako taldea badela indartsua, baina ikusiko dugu gaitasuna duen, mantentzeko, maillot hori, eta beste behin ere, txapeldunen antzera, hori, txapeldunen txapelduna suertatzeko Aiarako bira honetan. Dena den, Dario Jimeno lehiakorra dugu beste behin ere, eta aurten maila itzela ekarri du, pedal kolpe ederra ekarri du Aiarako bira honetara. Siguen llegando corredores a esta línea de meta. Un aplauso muy fuerte porque han tenido que pasar por los mismos kilómetros que los ganadores. Halaxe da, eta ederra da ikustea, bide bazterretan, helmugan, hurbildu den jendetza, eskertzeko gaztetxoen ekimena, bada ederra ikustea, Iberiar Penintsulatako 200 txirrindulari gazte hauek, parte hartzen dutenak Aiarako bira honetan, zelako ekimena duten, ikasten ari dira, hau da kadete maila, eta batzuendako lehenengo urtekoak izanik, badago zer ikastea eta badago ohitzea kadeten mailatako grina eta pedal kolpe itzelera. Esan bezala, informazio guztia eguneratua duzue Aiarako birako web orrian, beraz hor duzue QR kodea, eta be bai baduzue noski, sare sozialak, zuen aipuak eta zure hauspoak plazaratzeko gaztetxo hauek eskertzen baitute zuen indarra eta zuen txalotzea. Siguen llegando corredores a la línea de meta para acabar esta quinta etapa de la Aiarako Bira. Mañana el pelotón se desplazará hasta la localidad de Arrespalditza para encarar la última jornada de esta edición. Bai, halaxe da, hemen guztiek bukatu nahi dute. Badakizue, lasterketa batean hainbat lasterketa daudela, eta kadete mailan be bai, askorentzako bada erronka Aiarako bira, bezalako, froga handi honi, aurre egitea, 3 asteburu, 6 etapa Aiaran zehar, eta aukera itzela ezagutzeko, Aiarako sekretuak, errepide zigizagatzuak, paraje ederrak benetan, eta, gaurkoan beste behin ere kadeteek, bidea markatzen digutela txirrindulari zaleontzako, hemetik udaberritik hasita, Aiarako errepideak txirrindulaz betetzeko. Esan bezala hortxe duzue gaurko etaparen sailkapena, zeina erabaki den esprinean, eta esan bezala, Dima Torre, izan da Bindaleko txirrindularia txapelduna, baina denbora berdinean txapeldunen antzera atzetik etorrita izugarrizko sprint batekin Darío Jimeno Pardo, Gran Canariakoa bigarrena, eta hirugarrena Marcos Arribas Álamo izan dugu 2 segunduetara. Acaba de entrar el último corredor, acaba de entrar bandera verde, se ha finalizado esta etapa y en los próximos minutos, aquí otra vez en la parroquia, se procederá a la entrega de trofeos y maillots clasificatorios. Bai, dagoeneko podiuma prestatzen, hemen itxaroten zaituztegu Artziniegako, antzineko, parrokia honetan, eliza honetan, eta paraje ederra, ederra, sariak eta mailotak banatzeko, eta noski elkarrizketatxoren bat egiteko gaurko protagonistaren bati. Ikusiko dugu zein animatzen zaigun gaurkoan aipatzen eta kontatzen euren gorabeherak Artziniegako bosgarren etapa honetan bizi izan dugunak. Dagoeneko jendetza pilatzen ari da Artziniegako eliza honetan, jakitun bananduko ditugula, bosgarren etapa honetako sariak, eta, jendetza hurbilduko zaigu Artziniegako eliza honetara bai txalotzeko gaurko protagonistak. Esan bezala Aiarako biran, hogeita hamabosgarren urteurren horretan, 200 parte hartzailez osaturiko tropel anitza izan dugula, eta gaurkoan, Belgikako klasiken antzera, Garabillako igoera 5 aldiz igarota, bertan izan, helmugaratu zaizkigu luze luze eginda sprint eder batean. Bada momentua eskerrak emoteko, be bai, Aiarako biraren, babesleei, go kuadrilla, laguntzen dagoela, Vital Fundazioa, Clariant eta Arabako Txirrindularitza Federazioa, eta noski, Aiaratako, udalak, bakoitzak etapa bana antolaturik, Laudioko udala, Orozkoko udala, Okondoko udala, Amurrioko udala, Artziniegakoa gaurkoan protagonista handia, kabi eta sostengua emoten bosgarren etapa honi, eta Aiarako udala, zeinak hartuko du, erantzukizuna bihar Ares Palditzan, lekua izango duen seigarren eta azkenengo etapa horri, dana primeran atera dadin, erantzukizuna hartuko duena. Ultimando los preparativos para la entrega de trofeos de esta quinta etapa y entrega de maillots. Recordar los patrocinadores principales de esta vuelta, con la Fundación Vital de maillot amarillo, con el maillot blanco Clariant para el cadete de primer año, maillot rojo de la cuadrilla de Ayala, al líder de la montaña, el metallic blood taste. One day my race will find you. El maillot vino patrocinado por la Federación Alavesa de Ciclismo al primer alavés, y el maillot verde de sprint especiales de la Diputación Foral de Álava. Hurry, hurry. Vamos a hacer un llamamiento ya a los Clasificados, tres primeros clasificados de esta etapa, a los tres primeros clasificados de la general y a los que han salido líderes de las distintas clasificaciones. Por favor, iros acercando al podium, a la zona donde nos han hecho la presentación de los equipos. Por favor, Dima Torre, Darío Jimeno, Marcos Arribas, Aitor Michelena, Samuel Pastor, el equipo Gran Canaria, Caja Rural, Hugo del Miro, Marc Mira, Aitor Michelena como primer alavés y como primer cadete Alejandro Diego Martínez. Esan bezala hemen badakogu txirrindulariak poztasunez ospatzen gaurko etaparen bukaera. Bai mesedez, Artziniegako autoridadeak, alkatea, Joseba Vivanco Retez, eta Encina Castresana mesedez hurbildu, ikuste ditugu hemendik dagoeneko sariak banatzeko, ikusten zaituztegu, esker mila, eta dagoeneko, gaurko protagonistak, hurbilduko zaizkigu tranpaldoraino, badakigu, errekuperatzen ari dira pixkatxo bat, ze oso etapa berezia izan da, baina laster izango ditugu hemen Eleizako podiumean. Badoaz hurbiltzen zaleak tipi-tapa Artziniegako eleizaraino, bertan ekingo diogu, sariak, mailotak eta bestelako txaloak banatzeari. Bosgarren etapa hau Artziniagan, leku izan duena izugarria izan da, eder asko. Bertan ikusi dugu Artziniegako herria, ertaroko kale estuak eta harrizko kale horiek bide eman diotela tropelari, bosgarren etapa benetan bizia, oso indartsu bat antolatzeko, eta Garabiako igoera benetan ikusgarria suertatu da, bai ezagutzeko Aiaraldea, Artziniaga eta ezagutzeko zelako maila handia duten Iberiar Penintsulatik etorritako 200 kadete mailatako. Txapeldunak. Bueno, vamos a hacer de nuevo un llamamiento a ver si se van acercando a este podium a los corredores Dima Torre, Darío Jimeno, Marcos Arribas, Aitor Michelena, Samuel Pastor, al equipo Gran Canaria Bike Team, al equipo Caja Rural Salamanca, también como líder de la montaña a Hugo del Miro, clasificación de los sprints especiales a Marc Mira y clasificación del primer alavés, que ya Aitor Michelena, y como primer alavés Alejandro Diego. Say what you wanna say to me. I just want you to leave so I can get you off my mind. We just weren't meant to be. I'm glad you set me free. Perdón, cadete de primer año Alejandro Diego, primer alavés Aitor Michelena. A ver, corredores, que las autoridades están impacientes. Vamos a hacer, como se suele decir, tercera y última llamada a los corredores que tienen podium hoy. Ima Torre de Pindal, Darío Jimeno de Gran Canaria, Marcos Arribas, Aitor Michelena, el Gran Canaria Team, Caja Rural de Salamanca, Hugo del Miro, Marc Mirá. Bai, hemen badoaz. Y también Alejandro Diego. Badoaz inguratzen Artziniegako eleiza honetara, txirrindulari guztiak, badakigu pultsazioak berreskuratu behar dituzela, indarrak berreskuratu, jertseak jarri eta honantza etorri patxadaz eta guztion artean txalotuko ditugu gaurko Artziniegako bosgarren etapa honetako irabazleak. I'm like a hurricane in the day, supersonic like an airplane, far away. As soon as I drop the beat down low, everybody knock, knocking me some more. Let me just improvise a couple lines, break it down, symbolize a couple times, and when the whole room starts to cheer, that'll be the reason why I'm here. They got me like oh oh, oh oh, they got me like oh oh, oh oh, they got me like oh oh, oh oh, they got me like oh oh, oh oh. You better believe I run the train. I'll be the rain in Spain, change the game up, make this my start, state of the art. I'll be a rocket, I'll be yeah, in the night, in the girls, out of spite. Give me a cue to start the show. Give me a 1, 2, 3, let's go. Let me just reminisce for a change. Give you the genesis of a range. Yeah. Standing tall. You better believe I'm I'll be the rain in Spain, change the game up, make this my start, state of the art. I'll be a rocket, I'm like a hurricane in the day, supersonic like an airplane, far away. As soon as I drop the beat down low, everybody knock, knocking me some more. Let me just improvise a couple lines, break it down, symbolize a couple times, and when the whole room starts to cheer, that'll be the reason why I'm here. We have met before. It's the same as always, waiting at the airport with your coat and gloves. Same time every winter, smiling like you knew me. And now all my emotions are searching for you in places we've never been. Now I'm starting to realize the chance I've been given, but I am so afraid. Oh, if I am a lucky man, I will see you again next year. If my wishes do come true, I will see you again next year. And my hopes they tell me that it won't be too late. Oh, if I am a lucky man. A ver si alguien ha encontrado unas llaves de un coche con un cordel negro con una letra blanca, que nos la acerque por favor aquí a la zona del podium, se lo agradeceríamos. Time is standing still when you lift your suitcase, turn around and say bye. Oh, I would be a fool. To ask you gently if you stay forever. Ea ba, gaurko protagonistak mesedez hurbildu zaitezte podiumera, ekingo baitiogu sarien banaketara. Gaurko protagonistak mesedez hurbildu hemen Artzinagako eleizara, ekingo baitiogu sariak, mailotak eta bestelakoak banatzeari. A ver, vamos a empezar con la entrega de premios. Esperemos que estén, me dicen desde la organización que si no está el primero pasa al segundo y así sucesivamente. Bueno, jendea pilatzen dagoeneko Artziniegako eleiza honetan eta protagonistak ditugu faltan. Mesedez hurbildu zaitezte gaurkoan protagonista izan zaigun hori. Ekingo baitiogu mailotak banatzeari. Poco a la espera. Bueno, vamos a empezar en unos segundos con la entrega de trofeos a los clasificados en la etapa de hoy y a imponer los maillots. A ver, vamos a empezar con la entrega de premios. Tercer clasificado en la etapa de hoy, Marcos Arribas Álamo. El equipo Triporter hace entrega. Bai, Triporter Encina Castresana Astarloa, concejal del Ayuntamiento de Artziniega. Triporter Opziona EC Magroko txirrindularia, txaloak berarentzat, hirugarren sailkatua gaurkoan, musuak eta guzti berarentzako. Segundo clasificado en la etapa, Darío Jimeno Pardo de Gran Canaria. Bai, txaloak Darío Jimeno Pardorentzat txapeldunen antzera jo duelako sprint luze bat. Le entrega el trofeo José Francisco López Arbeloa, presidente del Club Ciclista Artziniega. Beste behin ere erakutsita izugarrizko pedal kolpea duela bigarren sailkatua, beraz Darío Jimeno Pardo. Y ganador de etapa, Dima Torre de Pindal. Txaloak, txaloak, Dima Torre Rozzinarentzat gaurko txapelduna oso sprint luzean, luze egin zaigu ikustea, baina ederra benetan zelan sartu diren Artzinagako kale estuetan. Le ha entregado el trofeo el presidente de la Federación Vasca de Ciclismo, Raúl Mena. Orain, talde onenaren saria entregatuko diogu saria, beraz, etor daitezela Gran Canaria Bike Team taldea mesedez. Ganador de la etapa por equipos, el equipo Gran Canaria Bike Team. Para entregar el trofeo, David López es corredor profesional con varios tours a sus espaldas, corredor del Illes Balears, del Skype y colaborador de esta vuelta como llevando equipo de invitados. Hementxe dekogu Gran Canaria Bike Team taldea, gaurko talderik onena, zorionak eurentzako, bigarren sailkatua, lidergoa, benetan parte hartze ederra, zorionak Kanarietako gaztetxoentzat. Bueno, vamos ahora a proceder a la imposición de maillot de las clasificaciones. Primer alavés, maillot vino para Aitor Michelena Corres. Hemen datorkigu Aitor Michelena lehenengo arabarra, gauza askoren artean eta maillot morea berarentzat dagoeneko oso ezaguna duena. Le impone el maillot la vicepresidenta de la Federación Alavesa de Ciclismo, Julia Liberal. Bai, Julia Liberalek ezagutzen duela dagoeneko Aitorren ekimena eta txikia zenetik, Arabako Txirrindularitza Federazioaren lana goraipatu izan duena. Como corredor joven al frente de la clasificación de primer cadete de primer año, Alejandro Diego Martínez. Alex. Alex Diego Martínez, lehenengo urteko kadeterik onena gaurkoan Artziniagan bosgarren etapa honetan zorionak berarentzat. Del equipo Camargo, estos corredores que apuntan ya en el primer año suelen hacer buenos papeles ya en el segundo año en esta vuelta. Bai, halaxe da, zorionak mutiko, gazte-gazte, ausarkor eta lotsagabe aurkeztu zara, eta plazerra da zuretzako maillota eskaintzea. A continuación se va a hacer la entrega del maillot de los sprints especiales para Amar Mira Leo. Sprint bereziak, Aman Mina Leo mesedez. Con el maillot David López. El equipo Grau Pascual Sasun, zorionak. Gaur lan polita egin du tropela hurbiltzen azkenengo Garabillako igoeran, esku zabaltasunez jo du eta horri esker hurbildu dira esprinean. Recordar que no se marchen los maillots, luego los necesitamos todos en el podium para hacer una foto todos juntos. A continuación vamos con el maillot rojo de la montaña para Hugo del Miro, del MMR. Bai, MMR Academy, Samuel Sánchez Cycling Academyko Hugo del Miro izan da beste behin ere, irabazlea mendiko lehiaketa honetan. Gogoratzen dugu gaurko etapan zelako sprint berezia izan duen Garabillako lehenengo igoeran, eta horiek puntuak balioan jarri ditu, maillota mantentzeko, barkatu. Y ya nos queda el último maillot y líder de la clasificación general para Aitor Michelena Corres del Gran Canaria. Le pone el maillot el alcalde de Artziniega, Joseba Vivanco. Hemen dekogu bai, esan bezala, Gran Canaria Bike Teametako arabarra Aitor Michelena Corres badakiela zer den lidergoa izatea, eta zorionak zuretzako gaurkoan mantentzen duzulako ozta maillota. Bueno, por favor, todos los corredores que tengan un maillot, por favor, al podium para hacer la foto de recuerdo de esta etapa hoy aquí en Artziniega. Horrela, laguntasunez, bostekoa emoten guztion artean, plazerra da ikustea, 35. edizio honetako Aiarako biraren onenak. Txaloak, txaloak beraientzako bai. Bueno, y con esto damos por finalizado esta jornada de hoy. Con todo por decidir, nos vemos mañana en Respaldiza, una etapa súper, súper interesante. Hay que decir que el primer y segundo clasificados están en el mismo segundo, tan solo les separan unas centésimas. Eskerrik asko denoi. Esker mila guztioi laguntzeagatik Artziniegako 5. etapan honetan, eta ziur nago bihar bat egingo dugula Arespalditzako 6. eta azken etapa honetan, zeinetan erabakiko den zein suertatuko zaigun Aiarako biraren txapelduna. Bihar arte izan ongi, aio, aio.